Gernika Lumoko udako programazio kulturalaren barne, eskaintza berri bat dakar udalak. Izan ere, udako gau epelak aprobetxatuz, asteazkenero, Zeberraltubueko auditorian kokatuko den pantaila erraldoi batean, hainbat filme proiektatuko dira. Zinea, aire zabalean delako ekimen hau, uztailean eta abuztuan burutuko da, gaueko 10:00. Eta honako filmak ikusi ahal izango dituzte bertaratzen direnek. Uztailaren 18an, Baby Driver. Uztailaren 25an, Jumanji. Bienvenidos a la jungla. Abuztuaren 1ean, Black Panther. Eta abuztuaren 8ean, El otro guardaespaldas. Antolatzaileek adierazi dutenez, euria egin eskero, ekimena bertan behera geratuko da.